Koronavirusaren aurrean zaindu gaitezen. Egin dezagun klik. Kaixo herritarrak, badira 2 hilabete luze, goizetik gauera gure biziak, eguneroko ohiturak, egin beharrak aldatu zirela. 2 hilabete zuengana jo nuela. Larrialdi egoera zela eta gure osasuna lehentasuna izanik arduraz jokatzea eta etxean geratzea tokatzen zitzaigun. Eskerrak eman nahi dizkizuet, orokorrean zentzuz eta arduraz jokatu duzuelako. Zoriondu nahi ditut bereziki etxeko txikienak. Txapeldun batzuk direla erakutsi digute, lekzio ederra emanez. Ezin ditugu ahaztu COVID-19 ondorioz gure herritik joan zaizkigun lagunak, senideak, beti gogoan izango ditugu. Aldi berean, larrialdi egoera guzti honek ere gauza asko erakutsi dizkigu. 2 hilabete hauetan, Amasa Bilabonako kaleetan isiltasuna, tristura, utxunea nagusi izan dira. Hau alda Amasa Bilabonako herriarentzat nahi dugun etorkizuna? Nik ez. Eta pentsatzen dut, zuek herritarrok ere hau ez dela nahi duzuten herria. Beraz, zuen laguntza eskatzera nator. Beti izan gara nortasun handiko herri bat. Egoera zailetatik denak elkarrekin eta indarrez ateratzen jakin dugun herri bat. Herritarrok Amasa Bilabonako herria eta kaleak berpiztera goaz. Zuen guztion elkartasunarekin eta laguntzarekin etorkizuneko Amasa Bilabona hobeago bat eraikitzen hastera goaz. Auzolanean, ekimen ezberdinak antolatuz, kaleak eta herria bere osotasunean piztuko ditugu. Horretarako, denok batera, klik egitera animatzen zaituzte. Amasa Bilabonako herria itzalez dadin. Nik garbi daukat. Amasa Bilabonaren alde klik egingo du. Eta zuk?